bat bi ekintza dominio batera lantzeko. Baina iruditzen zitzaigun, ba, Larrazei gure pixka azpimarratzen zitzaigun, esanez, ekintza dominio batek dauzkan ekintza printzipioak, benetan, barrenen atzeko ikasleak, asko zerrezago dela, justu unitateko bat horretan murgiltzen baldin bagara. Orduan, ikasleen ba, barneratze hori laguntzeko asmotan, ekintza dominio bakoitza jarri da unitateko bat. Baina, esaten dizuet, hau gero irakasle bakoitzak, aukera dauka moldatzeko, egokitzeko eta aldatzeko nahi duen eran. Bueno, eta ja, esan ba, guk egin dugu, zen, bakoitzak egin dako unitatetatik, gero egin dugu kontraste lan bat, eta esan bida, bueno, Larrazek aipatze ban, ez? Bera konturetze esan, ba, hartze bala igual, bosgarren maila eta desoreka dute guela. Bat batek kontrakorik ez dute apenas hartzen, elkarlaneko gutxi, kirola asko, talde kirola, orduan. Holan bai ikusten da, ikusten mozuez gaiak, eta hartze mozuez ikasturte oso bat, nahiko konpensa eta beran gelditzen da, eta nahiz da, talde kirol, talde kirol bakarra egin, ezke ez teu faltan botaten beste talde kirolik, lantzen diren beste gauzak ikusita. Eta iruru inminitu hoie, berrota gozteko saio bat, baldin badukazu, ba, saioa geratzen da luze, baina, bueno, proposamen bat da. Hobe luze ditzien, gotzu, baina. Baina hori edo zein argitaletxeko saiokin begertatzen da, azkenen gu moldatzen dugu, eta hori. Eta hori, piztik erakutziko dugu, berapindeko saio bat, irudita guzti, unidade bat, eta, bueno, marrazkilari profesional bat egindako irudia die, orduan, lehenengo dugu parte teorikoa eta ero saioa. Orduan, apur bat ja berak azalduko esku, eta berari ematen diot itzela. Bai, bueno, izatu gara oso astuna izaten. Aukerak eta honetan, ba, esan behar da lehenengo tigan, ibili garela proposamen desberdinak egiten, ba, gorbe esan duen bezala, 2007an hasitako prozesua da, orduan, kurrikuluma 2007an berritu zenean, alde egin du gara, ba, bueno, poliki-poliki gu formatzen eta gu horreten gabe ba, ikasten, ez? Eta orduan, ba, joan gara ikusten eta ajustatzen zein egokitzen den gehien bat ba, gure nagitara, ez? Orduan, azken produktu hau da. Ze supatzen du, egu elementi bi urtera elkartuko gaina berriro segurazki unitate didaktiko lantamendu eta programazioa ere desberdin izango litzatekeela. Baina momentuz, eskaintzen duguna da, momentun gure jakituriak eta gure esperientziak ematen duena. Hau da, gu proposatzen duguna. Orduan, unitate didaktiko bakoitzak esan 18 hauek, 18 unitate didaktiko hauek eginda daudela eta ari direla pasatzen prozesu bat, iraletikan EIMara bidatzen dira, EIMak egiten du euskaraldetikan zuzenketa sakona, bai? Eta hori, revisio hori egin ondoren, ba, oin irudiak txertatzen udarako lana daukagu, eta gero segurazki hau guztia espero dugu irailaren batean ja sarean egotea unitate didaktiko guzti hauek eskuragarri. Bai? Orduan, maila zehazten du izenburua, izenburuan ere ba, Larrazen gomendioi jarraituz, ba, pixka bat zaiatu gara zentratzen ekintza berean, orientazio lasterketa badira, orientazio lasterketa dira, kirol eskalada baldin bada, kirol eskalada, eta euskal pilota baldin bada, euskal pilota, bai? Maia, ba, maia bakoitzan zehazten, eta esan dugun bezala saio kopurua, hor, momentun, 10ekoa da, unitate didaktiko zehatz batean igual gutxiago dira. Azpimarratzen dugu oso garbi, ze ekintza dominiotan murgiltzen den unitate didaktikoa, hori ikusteko urte bakoitzean behintzat hori guztia landuko dula. Justifikazioan, justifikazio guztiek unitate didaktiko bakoitzak nahiko bateratua dihoa, eta orduan hor ikusten da bai batasun bat eta bai kohesio bat programazioaren aldetikan. Lehenengo parrafoan, ba, pixka bat, kokatzen dugu ze dominioetan kokatzen den, ekintza dominio ikuspegitik, ze ekintza motor aukeratu dugun dominio hori lantzeko, azkenan ere aukerak eta nahita egindakoa da, eta gero esaten dugu gaitasun motorra, kompetentzi motor hori garatzen, zertan lagunduko duen unitate didaktiko honek, eta gero ikasle, benetan, ze ekintza printzipio eta ze prozedurakin hartuko diren, ze estrategia landu beharko dituzten unitate didaktiko hau lantzerakoan. Helburu didaktikoetan, unitate didaktiko bakoitzak, saiatu gara behintzat, helburu didaktiko motorra izaten, gehien bat ekintza motor horri oso lotua dihoaztenak, ba, orientazioan izango direla gehien bat, laguno, ba,
orientazio desplanamendu horiek ziurkabetasun eremu batean ikastea. Hori, gero, lorpen adierazuetan zertan zehazten da, bueno, ba, egindako bilbidea irudiatzen ditugun, ea planoan ezarretako bilbidea jarraitzen ditugun, baina gehien bat helburu motorrak txertatzen ditugu. Unidad didaktiko guzti guztiek, gero bukaeran, badituzte bi helburu didaktiko jarrerazkoa direnak, ba, pixkat, ba, bai arreta, bai parte hartzea, bai implikazioa hori dena neurtzen direna, baina pixkat esango duke, ba, zeharkako pixkat helburu edo helburu didaktiko bezala lantzen ditugunak. Baina gehien bat, arreta jarriko du gehien bat helburu motor horietan. Eta horretarako, ba, batzuetan, Heziberriko kurrikuluma ba, hankamotz ikusi izan dugu, eta gure gustokoa izango liteke gehiago, ba, Frantziako eredua. Baina, kaso honetan, daukaguna, ez da atera guk nahi genuen proposamena kurrikulumaian, eta bueno, ba, daukaguna daukagu, eta horrekin moldatzen gara. Gero, ebalazio aldetikan, ebalazio tresna bezala, gehienetan ikusiko duzue, badagoela aurre ebalazio bat, esan duguna, jakiteko ikasleak nun ditugun eta nora eramaten ditugun, hortik abiatzeko. Lorpen jarraipen horria irakasleak egingo duen jarraipena, lorpen adierazle horiek, benetan ikasleak betetzen dituzten ala ez jakiteko. Bultzatzen nahi dugu ikaslea bera, gehien bat lagoaren mozearen hasieraren mailan, badakigu gai direla eta bere burua ebaluatzen hasteko. Eta gero behain arteko ebaluazioa. Eta hau, zema eta sarriago egin eta ikasleak honetan gehiago entrenatu, erantzun gizunez erantzuten dute, eta ia ez dute hartzen zerbait arrotza bezala. Ni uste dut hortan implikatzen direla, eta emaitza ona ematen ditula. Gero edukiak, ba, edukiak ez ditugu hartzen Heziberri kurrikulumetik, ba, orduan, ekintza motor horrek dituen eduki propioak, saiatzen gara hor txertatzen, eta izendatzen. Irizpide metodologikoa bat, pixka bat, lehen aurkezpenean esan ditugu, hemen saioen garapenean ere gauza batzuk komentatuko ditut. Eta gero ikasleei garbi azaltzen diegu beraien nota, hau da, zerotik hamarreko puntuazio horretan, derrigortuta gaudenez egitera, bai, berez askotan kalifikazioa soberan izango genuke, baina familiei informazio eman behar zaienez, ez igual nahiko izango litzateke beraien ikaskuntza prozesua deskribatzea. Ni uste dut hori egokiago eta den izango litzatekeela. Baina, bueno, proportzio hau bai mantendu dugula, ia unitate guztietan. Orokorrak izango zela jarre askoa gehien bat, da bero, esan da bena, unitate bakoitza bere helburu motorrak edo jokabide motorreko adierazli daukez. Orduan, hor, ezberdintzen da, baina goiko taulan adierazten die eta listo. Gero jarre asko danetan die, bardin. Eta berrikuntza nabarmena dago oinarrizko kompetentziak, ba, 2007ko kurrikulumetik Heziberrira berrikuntza handiena da kompetentzia motorra lortu dugula txertatzea oinarrizko kompetentzia bezala. Ze orain arte beti esaten genuen ez, ba, gorputz hezkuntzaren bidez bultzatuko dugu ba, kompetentzia artistikoa garatzea, kompetentzia soziala zibikoa garatzea, eta ari ginen beti ekarpenak egiten ikaslearen garapen horretan, baina garapen motorra inon ez genuen aipatzen, behintzat justifikatzeko orduan. Zergatik, ba, oinarrizko kompetentzia bezala, etzegola inon idatzita eta izendatua. Orduan, hau da, izugarrizko lorpena, zer, oinek ematen diguna da, guri eginkizun oso nagusia, eta onartzen da, behingoz, ikaslearen garapenean kompetentzia motorrak izugarrizko garrantzia daukala. Eta uste dut hau, badela, ospatzeko zerbait. Naiz eta gero, kurrikulumean idatzita dagoen testua, eta testu horrekin igual oso gustora ez egon eta ez egon hildo pedagogiko berdinean. Eta hemen, bueno, ba, ikusiko dituzue bakoitzan egiten ditugun ekarpenak, unitate didaktiko bakoitzak, hemen esaldiak ere, bakoitza idazteko orduan ere, ba, hausnarketa dezente eginda dago, eta segurazki irakasleak materiala hartzen duenean, ba, izango du oinarri bat jakiteko benetan gustora ulertzen dugun unitate didaktiko honek zer aportazio, zer ekarpen egingo dion, ikasleari unitateko landu ondoren. Hemen, berrikuntza bezala ere, zehar kompetentziak aipatzen dira Heziberrin, lehen oinarrizko kompetentzietan mugatzen ginen, 2007ko kurrikulumean, baina orain zehar kompetentzietan ere ze ekarpen egiten ditugun zehazten dugu, eta bueno, ba, hori ere idatzi dugu eta txertatu dugu. Gero, Gorbelen esan duen bezala, markatzen dugu gorriz, zein helburutan
dauden ekarpenak, unidade artikoenak, saioen sekuentzia bat egiten dugu, laburtuta, saio bakoitza zer izango litzateken, eta gero saio, pixkat esplikatuko dizuet, ez dizuet esplikatuko saio guztiak, ez aspertzeko, baina ikusteko pixka bat zein den saioaren antolaketa edo egitura. Saio bakoitza izango du helburu bat, bi edo hiru, baina dira nahiko helburu motorrak, bai? Ba, orientazioan ikuspegitik ikasleak zer lorpen egin beharko lituzken, bai? Materiala hori betiko moduan eta hemen jardueratan saiatuko gara behintzat irakasleak hasieratik ongi azaltzen ikaslei, ba, unitate didaktiko horrekin ze helburu didaktiko lortzen nahi diren, benetan zer lorpen adierazle lortu beharko dituen ikasleak. Eta gero, zerren bidez, zer tresna erabiliko ditugun bai ebalatzeko, ze nolako sekuentzialez izango duen, eta informazio guztia horre lehenengo jardura horretan izango litzateke. Eta gero, ja, ba, banaka, badaude saioak eta adierazita, eta gero, bukaeran, ba, betiko lasaitze fase hori edo, ba, pixka bat, ba, ariketa batekin posible dugu bokatu, ba, komeni denean, ba, lasaitzeko gune bezala, baina, gut desente deitzen nahi izan diogu asunartzeko denbora. Eta asunartzeko denbora horretan nahi duguna da ikasleak egindako jarduera horien bidez asunartzera bultzatzea eta berak behintzat garbi izatea egin dituen jarduera horietan eta landu dituen prozedura horietan nun ikut dituen zaitasunak, nun errestasunak eta hor galdera horien bitartez eta talde osoan emango dan feedback horri esker benetan atera lortzen nahi ditugun kompetentzia motor horren ekintza printzipioak, Hau da, natur ingurune batean orientatzeko orduan, garbi dago ikasleak ziurgabetasunari aurre egin beharko diola. Orduan, ziurgabetasun horri aurre egiteko, ze estrategia behar ditu ikasleak hor konfiantza bat eta seguru sentitzeko. Bizi bat, hori da bultzatu nahi duguna. Eta noski, arrisku bat egongo da, ziurgabetasun horrek beti elkarrekin dara magolako, orduan ikasle beharko du, arrisku hori gestionatzen, kudeatzen, eta horri atarramendu ona ematen. Gero, dutxara joan aurretik an, ba, hor plantatzen dugu, behaien aldetik an, autoebaluazio horria betetzea, gero ikusiko duzu plantilla, edo koebaluazioa da, baldin badago gokio saio horri. Eta une bera plantatzen dugu irakasleak ere, lorpen adierazlea, kasu hortan, bi helburu zehatz baldin baziren saio horrez euskanak, irakasleak, justu saio bukaeran, bi iten horiek, bi lorpen adierazle horiek, neurtzeko eta ebaluatzeko. Horrela dijo azte, saio. Eta hemen aipatuko dizuet, progresioa badago lehenengotik unitate didaktiko honetan progresio hori nola hasten da. Ba, hasten dira kiroldegi barruan, hasten dira lehenengotik ba, ibilbideak egiten konoekin, kono artean ibilbidea interpretatu egin behar dute, konoari, planoari buelta emanez, bira emanez, orduan hor, ba, beraiek nahazteko eta okertzeko aukera dute, gero batzuk ibilbidea egiten dituzte, ibilbide horiek markatu eta grafikoki adierazin bar dituzte, zailtasun konplexoago duela, eta gero baita ere, ba, posible dira inkluso erronka planteatu, ez? Ba, bueno, ba, ibilbide berdina eman, eta leia egitea lehen hartan ere. Baina, poliki hortikan ateatzen gara parke hurbil batera, baina hor ja plano batekin goaz, auzoko parke ezagun horretako planoarekin, eta hor ja hasiko dira elkarri, ba, bueno, ba, leyenda egiten interpretatzen, eta egiten dituzte ere, ba, plano horretako baliza batzu bizkutatu, eta elkarren artean egiten dituzte horrelako jarduera. Hortikan, ja, saioak aurrera joaten diren egin, ba, ikaslea pasatzen dira ja, inguru ziur batetikan, ziur gabetasuneko ere, batera da, beraiek ezagutzen ez duten parke batera eramaten ditu, eta, bueno, han auzoan aukera daukat hori egiteko. Orduan, parkea igual, kanpotik eta hola ezagutzen dute, baina bertan dituen txoko guztia eta ez dituz dezagutzen. Orduan, planoaren laguntzaz eta, ja, jun behar dira, ba, egin behar dituzte neurketa oso zehatzak, eskalak erabili, mapa o planoare ondo interpretatu behar dute, eta baliza dorkitu. Lehenengo erronka, adibidez, ni plantatzen diet, talde osoari, gela osoa bezala, erronka hori abetetzen duten edo ez, ordu kopuru denbora jakin batean, urrengo saioan ja da, talde txikitan, irunak edo onaka kokatzen ditut, eta orduan ja, orientazio proba da, baino batzuk besteen aurka bezala aritzen dira, baino badute kideen laguntza. Eta gero azken probaia da bakarka, bai? Eta orduan hor ikusten dut poliki ikasle horiek egiten duten garapena, bai? Eta gero bukatzeko irakasle bakoitzari, ba, bueno, eranskin mailan,
jartzen da, ba, lehen aipatzen genitunak, txantibia duenak inkorporatu daude lanean, hau izango litzateke lorpenen jarraipen horria, ba, irakasleak izateko, hor daude lorpen adierazle guztiak izendatuta, ba, irakasleak egin barko dukena da, aurrikasleen izena ipini, eta gero, ba, saio-saio, betetzen jun, benetan betetzen diren lorpen adierazle horiek edo ez. Autobalazio horrian, ba, gehien bate oso grafikoki eta kolorez markatzeko, ba, aukeratu dugu ba, oso bizuala izateko, ba, isak egiten edo, ba, horrela asko zaudetik guztien delako, ba, izango lezteteke alde batetiken janskera, erakartzen du narropa doinetakoak egokiak, jarduera mailan ba, gaitasun motorretan hobetzen ikusten duen bere burua, bizkat bere hizkuntzare egokitu dago bere errez ulertzeko, jarrera mailan ba, parte hartzen duen, harremanak emaitzaren gainetik baliozten ditu, benetan leia egoera baldin badago behintzat, iragazta edo galtza bai onartzen duen, eta zun hartzeko denboran, ba, era benetan kritikara egitzaileak egiten ditu azkeneko saioko tarte horretan. Eta gero, osasuna eta higienea, bezango dizuteke beste atal bat. Eta hemen, kolorez kolore, markatuko lukete, saio bukaera, dutxera jona horretik egin, rotula joan eskurea ipini, eta dena berdea daukana, ba, bueno, bat igu, ba, berak, bere burua bintzat ikusten duela dena, ondo egiten ari dela. Ola, ola, horia jarriko genuke, gaizki egiten baldin badu, gaitasun motorretan edo zerbaiten, behar, zaitasuna ikusten baldin baditu, ba, hori gorrez markatuko luke, ezin baldin badu egin, ba, lesionatuta dagoelako edo dena delako, urdinez markatuko luke, eta ez baldin badat horri, irakasleia beltzez markatuko luke. Orduan, unidad didaktiko bukaeran, irakasle bakoitzan fitxa hartzen duzu, eta ja, begira batean ja badakizu, nun dauden puntu gorriak, baina hori da, bere interpretazioa, ez da gero noski. Alderatuko genuke, ba, guk lorpen adierazle horietan ditugun informazio izatik. Kobalazio horrirako ere, aukeratzen ditugu adierazle gehiegi ez, baina bai berain artean ebalatzeko moduko direnak. Eta hor egiten duguna da, ebalatuko dago ikaslearen izena ezarri, eta baitaren nork egin duen ebalazioa. Ze hori oso importantea da, ze kaso batzuetan, ikaslea ondo egiten du, baina ebalatzen duena bera, da, igual,